Behin, horrek moztuta ditugunean, ba, zabalura undiagoa emon gure izan ezkero edo, ba, beste txakurra undiagoa beharko geunke ez da. Eta hamen daukagu, ba, hol desbardinak, ba, estutzeko, segun zelako zabalera gura dugun, ba, ipintzen dugu, ba, zabalera honetan bai bat egin gura dugulako, lau hol alkar lotuta, alkar bat eginda. Bueno, ba, ipintzen ditugu, lau holok, holan, eta, ba, tornillo honekin, estutu egiten dugu, eta haren kontra, estutu geratzen da. Tartean, ba, kola edo sotzak sartuta, ba, pare-parean giratu daitezen holok, ezta? Habixi be, beste txakur bat dugu. Eta hemen ditugu, ba, tresna zeragoak, ja desbardinagoa zelan baita izateko, baina angelu desbardinak hartzeko erabiltzen diran, neurtzeko tresna dira. Honek, ba, geuk nahi edo behar dugun angulazioa hartzeko erabiltzen dira. Erabili geinke angulazio hortan, edo erabili geinke beste hontan edo beste hontan geuk gura dugun angeluan erabiliko dugu eta behin markauta gero ba estutu eta orduan estutu honek ikerarik egingo eta orduko hau fijo guk egin gura dugun angelua.